Kaixo, jogurina boraba naiz, ze mozo dete? Ai, ama, esan diate, egon zaetela ausarten kluba bestiarekin, dantzan eta gauza pio bat egiten, ze ondo? Haurtzaro ikastolako atxe-atxe bozurteko aurrak zaretela, esan didatere bai, eh? Gogoratu gauza bat, lagunak babestuz supereroiak gara. Danok ezberdinak gara, baina eskubide berdinak ditugu. Gora aniztasuna eta gora laguntasuna, okei? Lagunak babestuz supereroiak gara. Zatoz gugana, gora, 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 ausarten kluba. Beno, agur neska mutilak, benetan poza handia eman dit jakiteaz, zuek hor egon zaretela ausarten kluba bestiarekin lan egiten. Mesedez, zoriontsuak izan eta zaindu, bale? Agur!